Gaueko 10:20 dira, amaitu berri da Altsasuko Burunda pilotalekuan Zubizarretak eta Bikuñak Senar eta Tolosaren aurka jokatu duten B serieko Masterseko ligaxkako hirugarren jardunaldiko lehen partida. Favorito ziren Senar eta Tolosa, baina pronostikoak hautsi dituzte Zubizarretak eta Bikuñak 22-12 irabazi ostean. Hasiera hasieratik oso nagusi izan dira, 6-0 aurreratu dira eta gainera 3-0ekoan Tolosak ezbehar txiki bat izan du, atzeraka lasterka egiten zebilela pilota bati eusteko estropuz egin du eta atzeraka erortzearen ondorioz eskumuturrean min hartu du eta gogora dezagun denbora luzez ere min hartuta eta geldirik egon behar izan zuela eskumuturraren ondorioz eta beraz horko mamuak ere etorriko zitzaizkion gaurko partida honetan eta horren ondorioz hortikan aurrera jada ez da partidarik izan. Iñigo Bikuñak partida oso ona egin du, joan den astean ere ikeragarri jokatu zuen, Iraitz Zubizarretak ere berdin, esaten dugu Zubizarretak nahiz eta aurrean behar bada ezker gantxoaren bitartez eta ez dituen tanto asko amaitzen, tikitaka horretan gehienetan nagusitu egiten da, gaurkoan gainera Iñigo Bikuñak Beñat Senarri ere ez dizkio aukera asko utzi, utzi dizkionetan ere ongi eutsi dio eta momentu oso oparoan dago donostiarra eta gaurkoan horixe erakutsi du. 12:04 iritsi dira lehen etenaldira, partida jada hautsia zen Tolosaren lesio horren ondorioz eta hortikan aurrera benetan erabateko nagusitasuna erakutsi dute, egia da tanto batzuk hor solte egin dituztela, Tolosak nolabait eutsi dio ere partidari, 18:8 iritsi dira bigarren etenaldira, Zubizarretak berdin jarraitu du, Bikuña ere oso nagusi, Senar jada apur bat partidatik aterata eta fede handirik gabe, gertakaria gertakari, eta azkenerako 22:12 amaitu da, eta honenbestez Zubizarreta eta Bikuña bikoteak bigarren puntua eskuratu du, eta une honetan sailkapenaren gorenean kokatu dira, gogoratuko dugulako gainontzeko bikoteak puntu banarekin zeudela, Senarrek eta Tolosak berriz puntu bakarrarekin jarraituko dute sailkapenean. Honenbestez, gogoratu, Zubizarretak eta Bikuñak 22, Senarrek eta Tolosak 12, Altsasun.